Zer da ekintzaile izatea? Depende. Batzuentzat ideia sortzaile eta berritzaile bat da. Adibidez, Europako Batzordeak dio ekimen ekintzailea berrikuntza eta aldaketetarako prest egotea dela. Beste batzuentzat, gazteok onartu beharreko arrisku bat da. Espainiako ekintzailetza liburu zuriak dio, gazteok arriskuak gure gain hartu behar ditugula. Eta askotan, gizarte segurantzan, altan emanda egotea da. Euskadiko ekintzailetza legeak ekintzaile izatea jarduera ekonomiko bat garatzea dela dio. Baina zer deritzugu gazteok? Ekintzaile izatea beste gauza asko ere badirela, ez bakarrik dirua irabaztea. Orduan, zergatik bultzatzen gaituzte gazteok ekintzaile izatera? Gazteriaren langabeziaren aurrean marketing estrategia bat delako. Azkenean, ekintzailea izatera iristen dena gogo handia dituelako da, eta sasi guztien gainetik pasatuz lortzen du. Baina zer eskutatzen du ekintzailetzak? Batzuetan ezer ez, gazte batzuen beharrak eta nahiak asetzen dituelako. Baina beste batzuetan... Negozio bat martxan duten gazteen erdiak soilik betetzen ditu bere behar ekonomikoak negozio horren bitartez. Ekintzaileen lan baldintzak ere ez dira askotan hoberenak. Autoesplotazioa deitzen diote batzuk. Autonomo faltsuen fenomenoa ez zaigu inori ez ezaguna egiten. Eta orduan, zeintzuk dira gazte ekintzailetzaren oztopo nagusiak? Alde batetik, ekintzailetzaren irudi idilikoa. Gainera, gazte garelako ez gaituzte aintzat hartzen. Eta horregatik, gazteiraren irudi positiboa sustatu behar dugu. Hortaz gain, gure inguru eta familian dugun egoerak baldintzatzen du gazteon ekintzailetza. Hori ekiditeko, errekurtsoak jarri eta gazteok ditugun oztopo administratiboak kendu behar dira. Azkenik, arrisku gehiegi eta oso errealak topatzen ditugu. Horregatik, arriskuak murrizteko politika publikoak garatu behar dira. Eta kantitatean baino, kalitatean oinarritutako ekintzailetza politikak sustatu. Eta nola ez, ekintzailetza gazteon prekarietatea eskutatzeko balioz dezan lan ikuskaritzak bideratu. Eta horretaz gain, tramiteak erraztu eta gizarte aktiboa bultzatu. Hau egiten den bitartean, animo gazte zuen proiektu eta ekimenekin. Eta gogoratu, ekintzailetza ere, Hobe taldean! Gazteriaren kontseilua. Gazteok egina, gazteontzat!